etzein dona, eta zana ikusi, baina gantza. Eta listo. Aiatza grabatzen. Bueno, azteko lehenengo gaitasuna da hizkuntzen irakaskuntza kultura anitzeko testu ingurun edo zer daukazuen esateko. Azkenen orduko adibide bezala, Ima Ortegan hitzaldia nola bertan erakutsi zigun eskola baten ze ikasle aniztasuna egon daiteken, osea, leku diferentetatik pila bat jende etorri daitekela eta hor bazte lanketa egitea da, ariketa mota desberdinak, osea, aurrez prestatu behar diala, egokitu behar diala, eta hor nik uste karreran zehar gauza batzuk landu ditugula, Bai, adibidez, Teresakin eskola testu tailerrin, horra eskolan bedo gukitzapena, lehenengo bakoitzeko hori diferentie, nahizuna hartu zuek, Zein hizkuntza. Guk naturreko gai bat, Baina buko egin genuen aurreko urte baten, Oa interesan egin genuen familia eredu nariztasuna. Eta azkenen kultura ezberdine dio eta pixkat familia eredu ezberdine. Eta niztasun mota ezberdinak. Bai. Guk ipuin bat moldatu genuen, azkenen etorkin bat zetorrela eta azkenen ez du hizkuntza ulertzen eta ipuin bat moldatu genuen. Grezian. Bai, Greziako ipuin bat moldatu, osea, akademikoki, sinpletu esaldi sinpleak, irudi gehiago. Guken naturreko gaitzek norin ginen, eskema tipua gaixo jarri, hitzek azpimarrau, eta hori hobeto ulertzeko. Azkenean inmak ezan zen. Hoi da. Biotzana egin genuen bezala, guk urena ustetik genuen. Eskema modura, dana testu izan behar dien eta ulertzeko zaila gana, eskema modura. Nik uste, behak esan zuen bezala hitzaldin aurrezkuntzan hori dana errezago dela. Azkenen ez daukula moldaketa ekin beharrik. Ze azkenen etzaie eskatzen igualidaztea edo olako gauzakitea azkenen da, zuk behai laguntzea eta saiatzea behak iten egan hori ulertzea aldan inen. Ez? Hoi guk uste alde hortatik aldea. Lehen ezkuntzan material dana inda, gehiago da testua, liburuak, fitxak eta gana. Azkenean askotan emanen bida da hori ez dago ez dago. Esker ikustea, moldatu behar den momentutikan, pixkata zentzala pentsatzen baita, obviamente ezin da, zerbait finkatuta hon barra dauke, baina moldatzen asentzan momentutikan asentza pentsatzen ez daula gokituta danantzako. Obviamente zaila da, bako hitzantzako edo zerbait jartzea edo ezakit zerbait finkatuta hon bardo, baina nik uste adibidez eskola hartan orain dela 10 urtetik honea jaso den aldaketan 160 lagoain etorkinena, eak esango zuela, baz gaude prest. Eta eskola askotan oraindikan egongo die etorkinek ez daren ikastolak eta hor ez daukie, ez dare prestortako, hoi aldatuko balitz. Bueno, baina azkenan ikuste moldatu itezela daukazunea. Ez bai, está claro, baina... Gu hortako prestatzen egia baita. Baina material dana moldatzen ibili behar izate, lehenotik lan hori behar pizkaten da. Hoi da, ikuspegi hori pizkat aldatu behar. Ja, baina azkenen ez da bakarrik kultura aniztasuna ez. Osea, askotan igual gela baten barrun dauzkazu ukitzea maila akademiko oso desberdin dauzkaten ikaslek eta moldatu inbaituzten. Ez bai. Azkenen ikasle bat mundu da, osea, pertsona bat... Bai. Osea... Que filosofia. Jo, ez, baina, imak erakutsi zon marrazki bat, fratona edo nola zen. En plan, la máquina de la escuela, hoi da, tono txina. Hoi oso nazan, nola sartzen ziren, eta de repente atatzen ziren danak igual, eta gero esteka la basura, las obras. Ez goiola da, nire ustez dela da. Aurrezkuntzatik ikusten da, ja. Zein gelditu behar den eskolatik aparte, eta zeinak uki behar den arrakasta. Gaine irakasle batzuk paso ja. Hombre, Ikasle batzuk, jungo aurra... Hoi da, eta ikasle bat baldin bada igual. Bueno, nire ustez alare egoera bakoitzare dan bezalako da, eta zuk nire kasuna adibidez bazean neska bat ikustezan hemendik urte batzut arazoak eukiko txula, baina irakasleak indako haindare, hoi azkenean neska horrek adibidez kasua arazoa etxientzekan. Baina gauzian zaiatzean entzat, ezin dozu galduta. Bai, ez, baina zuk esate jozu adibidez, ez, gure pasatzezan, umia zetorren, etortzezan, mediakin da galtzakin etortzezan, biniki, jertxia eta beste jertxe bat. Eta amak esan, umia jo bat etorriko zailo, errapa gutxikokin ekartza bazu, igual du.
es que a mi hija te he dejado una crema en la mochila para que le des cuando vaya a hacer pis, porque sus partes las tiene muy sensibles. A ver, umeak autonomoak, osea, Googlean autonomi bat lantze bali made, baina ez dakit ulertu jatzen. Osea, gero kasu bakoitzare bai berezia da, eta batzutan irakasleak indezake, baina puntu bat arte. Baina esan behar batzutan ez zerrez Honekin alperri da, venga, paso, ez kasu egin. Eta klasen ez bago gorraik ematen, bueno, ya ni te cuento, porque izaten bada klasen gaizki portatzen dela edo atentzioa ditzen dola, ba orduan arazoak daukie. Baina baldin bada bat, bere mundun dauna, eta ez dona gerraik ematen, hortxe gelditzen da. Igual zai, komila artean bai besen de bai, hau ikusten da ez dala enteratzen, ez zaitasun asko dozkela, baina bai, eta zeiten ez du konpontzeko. Horrek ere igual doka lotura, bale maituzu 25 ume, zailago da igual gerra ematen ez duten horietaz konturatzea, eta ezberdina da, 8 edo balkarri bale maituzu igual pertsonalizatuago da hezkuntza maila hori. Askotan igual ere bakarrik atentzia gartzen duzu gerra ematen zuten horietan, eta beste horiek igual ere beste arazoatzu dituzte, baina zaila da, osea, konturatzea eta erantzun bat ematea horri edo. Deneta iristea ez da askotan erresa. Azkenean, imaginatu, 28 ume dauzkazula, esketzea iatzen. Eta gero ere ulertzea da. Helburua da klasea ematea eta aldan ondona ikasleak hartzea. Eta gero zuk pertsonekin egiten dezula, ez dezu makinekin egiten orduan, askotan ere hori ere, eta askotan ere igual ere bildurra ematen dizu edo gurasoengatik edo gurasoak galetzen dizu. Ez da, askotan kontuan. Niretzako oso zaila ume guztita iristea, eta guain gaina klasek diala, 26, ez diala, irakasle bakarra. Bai, ni 5 urteko gelen aurrezkuntzan ratioa oso txiki dela, 27. Nire berra zela 30 umendako testua moldatzen, imagina, 6 kanpokoa beste batek zailatzen nahi ikasteko eta danekin hasi berra. Ez okazu denbora, ez okazu. Suposatzea testu moldaketa itezu momentutik aizeala dantzako iten, ez? Porque moldaketa, osea, danantzako baliogarria dan testu moldaketa bat indarko zu. Testu moldatzen aztezean momentutik. Nik uste, daun eredukin, dala oso zaile egoera dauren beharretan moldatzea. Oso, inbarko litzekela eredu pixkat askoz gogoa, Gaia baldin bada testu darela, galdera batzuk erantzun behar diela, azterketa bat gainditu behar dela, ja momentu hortatikan imposibla bat dana moldatzea. Horrenko gaitasuna pasatu da, Ez da komeni, lan doblea da. Baina hori ere da nire gogorazi horrek ere komentatu zuna 4. mailako neska hori, edo ezakin neska mutia zan, urte bete balin badara mazu azterketa ez egiteko aukera daukazula, baina 2 urte badara mazkizu azterketa hori egin behar ezula. Ezkera ja 4. mailan ze presio sartzen egizea umei, ez? Gainditu ezakiz, oso esan egizut. Leheno, lehen selekteta bakarri zana, pixkanaka dago. Bueno, hurrengo gaitasuna da praktikei buruzko hausnarketa. Hemen programa ezberdina dago jarrita. Hor, ikatek hizkuntzaren ikaskuntzarako duten balioa zabetzea, eta guk adibidez horri genuen, erabili genuen Storyber programa, eta programa horrek ematizkitu plantilla batzuk eta plantilla desberdinekin ipuinak inditzazketzu eta gero nahi dezun testua jarri. Eta gero kuadernia da, behaz gogoratzen, baina uste ziela posterrak eta iteko. Hoi kloster da. Kloster. Kuadernia da kuaderno interaktibo bat. Eta bertan dazkazu ariketak iteko, baina online ariketak dira. Osa, jein da dut lehen dik igual gurutze grama eta zu jartzen ez zuna edo zu nintzen. Ez, hori adibidez da hot potatoes. Jotaklik erabili nahi. Bai, asko daude. Osa, jolas modun ikasten. Zeuden jolas mota ezberdinak programan zehar, eta zuk inbertzen ditun zure era moldatu, zu nahi zenun gauzer txertatu. Eta onditate didaktiko bat. Eta gero bai, sare sozialak lankidetzarako dituzten aukerak baliotzeko trebetasunak eskuratzea. Eta horra dibez bai aurten gauza aski ditu. Bai, porque Twitterreko kontua, blogare, bai. Bideoa bai indeu, motxapeko talde bat dago. Eta horrek ortetan baita blog bat sortu behar genuen. Guk adibidez, Loreak, bakoitze bere... Gero beste bigarren urten taldekoa sortu genuen. Taldekoa ere.
Bai. Eta baita, azkenen nahi baliogarri egitera, nik kanponen dituen praktikak eta blogan bitartez, egin behar duen segimendua, praktiketako segimendua egiteziate blogan bidez, orduan, astebururo. Ekuadorren egin eta orduan asteburutan joten nintzen mesterri batea, eta orduan nahi hortako balio izan zuten, nire praktika horren bitartez ebaluatu zulako. Orduan, azkenen hortako erabilak egiten nahi. Baina, kasu honetan, ez daudenak presentzial daudenak komunikatzeko forukin dagoena. Eta ez azkenen gutako bakarrik, ez? Azkenen umei erakusteko ere bain ikuste baliogarri diala. Adibidez, movie maker bat edo umek iteituzten gauzak gero behai erakutsi ahal izateko. Igual proiektu bat iteute eta proiektua nola burutu duen hasieran hau intzuten gero hau da argazkik ateratzen jutezea. Eta gero bukaeran movie maker bat iteiezu umei, da beraiek bain ikuste guztua ikuste guela, bida nola seginan, da bida nola bukatu duen. Hori gero blogera egotzen bada kanpoko jendea. Adibidez, ni honintzen ikastolan oso presentea dauki argazkik ateratzea eta Flickrra egotzea. Eta Flickrren argazki piloa dituzte da. Nire egun nintzen joatentzea dituzite maio pila eskertzen da ze. Alde batetik umeko oso dituta dare, argazkik ateratze hortan ez dela, gaur argazkik ateratugu ez. Ean eguneroko hortan beti argazkik atatzen nahi die. Eta gero gurasok, segimendu bat. Bai, eskertu itauela. Eta humeke esplikatu itei ez zein. Eta fiskat ikusite gurasoke bai ze ikasi guen. Ez da eskolan geratzen, eskolan etxen dana eta holan kanpoko jendea bai. Eta nik uste eskola batzuk bestekin komunikatzeko ere bloga eta gauzak ondo daudela, hartaz ikusite balkarren hartzen zeitu. Eta, kontu da parte, galdera bat, sinazte dituzte eskolatan aipada o bakoitzak tablet bat ekitzea o ordenagailu bat. Nahi seguzte baiatan. Ikusitu ez du praktiketan nolako kasun bat. Eskolari.0 zeon eta bakoitzak bere portatia. Baina hori gurin jesak beti internetak ez zula egiten, ez da beste bakitzea. Problema asko ematen eta dauke denbora gutxi eta pizten eta ezakizte arazok ematizkien. Baina berez ariketak ona die, Bai, ze divertigarri dira eta nire ustez gauza asko ikastea duzke, baina nik ez duke egunero erabiliko. Beste hemen erabiltzea asignatura bakoitzen nik ondo ikusten. Nik uste gaur egun ezkuntza ez da hola prest hau dena aurra emateko, nik uste lehenengo behar diala irakasle formatu batzuk eta irakasle bakiena zen goben da zertako ingoen, eta nola ingoen, eta gero jabartiko horra. Ozera, proiektu egin dala eta irakasleak ondo ez da, ozera, gaina proiektu bat gazu, baina ezin baduzu aurrera eraman, ez da balio izertarako. Nire geran hartzen zituzten ordenadorian eta egote ziren 20 minutu interneta konektatzeko. Eta ganak handerein ezakize, azte ziren, 5 minutu itzen zituen ariketa eta jazte irakasleak ezek itxan zelan. Jo, nire ikastolan zeukaten urdintxo eta pos edo berreitorenaren... museba, eta nahi pertsonalki duziteten rei bat ze internetara ezkizi joan, gero aia ikuste ditzaien, kruzigrama bat paperein ordez, ordenagailun eta gustatzen zaila. Gurin hori urdintxo eta pos dana bat egin zen. Osa, irakasnik ordenadorikin da, hola onda, eta igual noitzen behin ikaslean jute zanta ikasleak itxen zelan danen. Nire konturatu nintzen ikasle batzuk, bai daukatela ordenagailu ibiltzea gustatzen zaigela eta bituta daudela etxen, baina beste batzuk aspektu orduan, lehen esan dugu bezala moldatu behar dela batzuntzat, beste batzuk, beste gai batzutan bertziala moldatzen behar irakaslea bagoain, aspertu zena, hori bazut, eske nahitzen gustatzen ordenagailua, eta esatezion, eske hori bazu guain, umeak, beste zan ostirala, eta batekin amaiketan geneukal ordenagailu eta etzu nahi, esatezion eske dut nahi. Joan da sonketan bezala oitu batu behar dela, eta esan dugu bezala egokitu, denei egokitu. Denak batea egite behar zuten, gehiago gustatuko zitzaioela, nahi ez bere ordenagailu negoziatzen. Parte hartzaio besteera. Oain izan daunakin bai, aipatu da urrengo gaitasuneko azpiataletako bat, izango lutzakela ikateak baliabide iturri gisa erabiltza eta kritikoki baloratzea. Eta gero hemen dago beste gaitasunetako bada, hizkuntzaren eta literaturaren inguruko dokumentazio guneen ezagutza eta erabilera. Hoi gukarri genuen berre? Bai, benin genungu
bilduma bat izan zen, poema igarkizun eta poemate igarkizunana. Ekarri zen dute. Bai, da ekarri genuna. Eta... Bai, Hortako baliak, hombre, ikate balio bidek egia esan ez zen, askera bilibe, baina, bueno. Hombre, baiet, Hoffmana ikate bat da, ez? Bueno, bai. Hoffmanan bidetin genuen, gero CD bat grabatu genuen bai. Hori, ingenuna lan modulara bigarren mailan Guk, jolas bat asmau genuen, genuen muñekitukin, da, 1.000 argazki atea gerdana moetzen, joko kooperatibo bat, inventain genuen guk bada. Animali bat esan da salto ez dakiz eta hori. Nire nola entzen duten, marrazkikin bideo bat zera? Playmobil eta hori moitzen. Eta argazkikin pilo bat atera eta baina bakoitzak abera. Galtzerdi baten historioa baita eta argazkikin. Ipuinek, zapata. Guk aldiz bideo bat ingenun, gelburua jolas kooperatiboa. Iragarki bat. Oida, baina zerbait... Saldu bezala. Saldu martzen dut. Guk Twister jolasen. Twister jolasen. Baina gure burua grabatu. Ondo. Lan modularretatik niri nahi gustatzen. Lan gehiagoa behar, hori. Tardau, zemagarren maian... Eta inbargen dena planifikatu ba. Lehenengo planoa 10 segundu, nagoren aurpegia, ez dakizte perfila. Eta dena, eta gero inbargen hori hartuta gero. Askotan igual esfortzu gehiena daukienak azkenen buritena. Praktikoa bati. Eta gero gaina ezan izan, lan haitze dugu entregatuta ez da. Aularioko Hori, nik uste dut ikatik hori da pela hona, bazkenian danok ingenun bakoitzana eta danok ikusi genitxun bestian eta lan hain da ez doz ikusten bestian lan. Igual igotzen da baina zaratzen egotan bat horiko lan. Ikatia portan hona dira, bai. Visualago atraktiboagoa. Hori ez dela ulertzen ikasgintzatea. Eskolan ulertzeko... Edo atentzioa galtzeko erreztasuna dutenak horrela. Akemea ondo erabiltzen. Bai. Bueno, da azkeneko gaitasuna da komunikazio kompetentziak. Eta horren barrun daude bi gaitasun. Lehenengoa da, estrategia didaktikoak proposatzea, komunikazio kompetentzia aberazteko. Jorgira foroana, ez? Eta elkarrekin maitzea, azkenen izterai komentatzea, eta duda bat daukazu. Elkarrekin. Oantxik nahi janare, bai? Eta beste bideo goni genuna, batzun opinixo, gero taldeka jarri, talde bat. Bakoitzan aznarketa, zezan eskola... Bakoitzan nahi zonan. Guk euskeriatiko jardu genuen. Bai. Nola lantzan dere, du ere, ez dakitzen. Guk eskola txikiri buruz. Bai. Guk maia nik ez duzu gantzen dela. Bai, nik ez dena. Zen, hemen eskalera no. Eta bigarren gaitasuna da, IKT-en testu inguruko komunikazio tipologiak identifikatzea eta sormenez erabiltzea. Antzeko azkenen. Sare sozialak, bideok. Hoi da. Hoien erabilera egin du. Eta konturatzea bai, sare sozialdanetan ez dala berdin ditzen. Hizkuntza ez dala berdin. WhatsAppian edo blogian idatzi dugunean era formalian idatzi dugu. Bai. Edo guain egan eman informalen egan. Gero igual formal bihurtuko dugu.